Adineko pertsonak erretiratuak gara eta bankuak bere bulegoetatik aldatzen gaitu. Praktikan desiragarriak ez diren bezeroak sentitzen gaituzte. Egunetik egunera zailagoa da erakunde horietara iristea, non gure pentsioiak helbideratzen dizkiguten ordainagariak ordaintzen digun eta gure aurrezkiak ditugun. Adineko pertsonak abandonatuta sentitzen gara gure kasa, eta are gehiago gure ahultasuna nabarmenagoa den une honetan. Bankuari ez diogu limosnari eskatuko, bankuari gurea dena eskatuko diogu. Borrokan jarraitu beharko dugu gure eskubidea defendatzeko. Zeuen borroka honetan, udala zeuen alboan egon behar dela uste dugu, zalantza barik. Hori dela eta gure egiten dugu zeuen errebindikazio horiek, eta neuk, alkate moduen eta udaletxean izenean, banku guztiei gutun bat helaraziko utziet, zeuen eskakizun guzti horiekaz. Ea zer esate oskuen, eta ikusita, herriko pentsionisten mugimendu honek badekola bere udalaren babesa. Pentsionistak aurrera!